Ostiralean, irailaren 30ean, Hezkuntza Sailak merezimendu lehiaketako deialdia argitaratu zuen. Notizia hau sorpresaz eta haserrez jaso dugula izan ere, bada urtebete gai honen inguruan gure kezka adierazi dugunetik eta uztailean lehen zirriborro bati ekarpenak egin genizkion arren, Hezkuntza Sailak deialdia aurrez sindikatuekin bilerarik deitu gabe publikatu du. Horregaitik salatu nahi dugu gai honen inguruan ez dela negoziaziorik egon. Honen aurrean, hainbat hutsune ikusten dugu. Bat, Hezkuntza Sailak Madriletik datozen irizpideak jarraitzeko erabakia hartu dau. Bi, esperientziak garrantzi gehiago izan beharko leuke prozesu honetan. Hiru, lan esperientziari 10 urteko muga ezarri deutzie. Lau, 2012 aurretik gainditutako opeak ez dira kontutan hartzen. Bost, erlijio irakaskuntza saritzen jarraitzen dau. Eta seigarrena eta azkena, prozesu berezi honetan eskaintzen diren plaza guztiak txanda librekoak dira. Ez da administrazio funtzionaleko txandarik egongo. Lanbide Heziketan bigarren hezkuntza eta irakasle teknikoen kidegoetako lanpostuen erdia baino gehiago euskara perfil bako plazak izango dira. Hezkuntza Sailetik beste behin ere Lanbide Heziketan euskalduntzean aurrera pausoak eman beharrean atzera pausoak ematen jarraitzen du. Lanbide Heziketako irakasle teknikoentzat azken aukera izan daiteken honetan, labetik irakasle guztientzako irtenbidea aldarrikatzen eta borrokatzen jarraituko dugu. Badago Hezkuntza Sailak argitu beharreko kontu bat funtzionario izendatuko direnen antzinatasunari dagokiona. Izan ere, 2020ko LEP prozesutik datozen langileek antzinatasun handiagoa izan dezatela eskatu dugu eta eskatuko dugu merezimendu lehiaketa bidez funtzionario izendatuko dituzten horiek baino. Etorriko diren prozesuei begira, negoziazio erreala eta sindikatuon eta langileon hitza kontuan hartzea eskatzen diogu administrazioari.